Arratsalde ongi etorri Zizurkildu Iriarte elkartea etorri zaten guztiri. Jakina denez, 5. Erromari Otaino bertxoloper lehiaketako saribanak eta ekitaldi edeu gaurkoa eskuz-esku Arituz Tolosaldeko bertsozaleen elkargunek eta Hernandorena Kultur Elkartek elkarrekin antolatutakoa. Eta eskerrak eman nahiko benizkioke baita de Zizurkildu udalai bi elkarte hauei urte guztin zehar ematen dien laguntzagatik. Aurtengoan ere 3 talde bereizi ditu, mailaren 3 maila bereizi ditu, 12 urtez azpikok, 12 eta 18 urte bitartekok, eta 18 urtez gaindikok. Esan, antolatzaileak oso eskertuta daudela, bai bertso paperen kopuruagatik eta baita bertako edukiagatik eta mailagatik ere. Gaurkoan urteroko dinamikakin jarraituz, sarituak bertaratu ondoren eta saria eman ondoren beraien sortak kantatuko itxegu eta horretarako dituzue paperak, bertso sortak zuen eskura. Eta gehiago luzatu gabe, sari banaketari ekin diezaiogun, 12 urtez azpikoen mailan, 2. saria, futbola, ekonomia bilakatu da lana. Izan da, saritua, Beñat Mateos da bere egila. Garaikurra eta 50 euroko saria, Josi Azkue Hernandorena elkarteko kideak emango dio. Munduan jainko bihurtu dira, Kristiano eta Ikardi, asteburutan jendea dago, begira telebistari, ume guztiek izan nahi dute, handitzean futbolari, baloi estikoz, jotzeagatik, lortzen da diru gai, jende gehienak iten du 8 ordu egunean lanak, 1000 eurokin ordaindu behar, ura gasa eta janak. Futbolariek erdi eginda dute sekulako fama, eta nahi dute futbol ikusten gastatzea diru dana. Udaran zehar zenbat fitxaje eta zenbat txeke kolpe, eta bitartean pertsona asko goseak hiltzen arlote. Futbolariek euren etxean urrezko 1000 lingote, milioi horiek banatuz gero pobrezirik ez legoke. Askotan pentsatu izan dut, nik zein daukatan nahiago. Hetero naiz pentsatzetik, sentituz pixkat harago. Sentimendua argituz, pixkanaka aro-zaro. Maskara baten atzean, gol
Eguzkitzeagatik inor, ez denez inoiz arraro, nahi naizela onartzea, baina hoberik ez dago. Ez dugu izan aukera, zerotik abiatzeko, gizarteak du mania, hartaren esaikatzeko, dagoeneko ez alda, garaia hau aldatzeko, mutilek panpina eta nesken baloia hartzeko, marraztu nahi zuten ura, ez zarela ohartzeko, pentsaera desberdina, izaera bakoitzeko, inoiz ez izan beldurrik, zarena erakusteko, maskarak kenduzan maite, ezagutzeko edo. Eta gaztetxoenetik gazteen mailara ingo deu salto, eta gazteen mailan bigarren saria, jaso du Aner Eguzkitzek, 11 bertso sortagatik. Txalo bero da biantzako. Maiak azpimarratu du gaia tratatzeko garaian gaiari buruzko ikuspegi ezberdinak ematea, eta ikuspegi horiek elkarrekin lotzean erakutsitako egokitasuna. 125 euroko saria emango dio Hernandorena elkartearen izenean, Julian Carrascoa. Piskat, sortain aurretik banebikin buruan euskeran eta euskaldunon inguruko esenteko izan banebikin hor eta euskera iko zertarera eta zertirakoen duken eta noaino jun behar deun eta piskat horrekin banebikin da tokatu zen horri buruz idazteko aukera hartu duen, justu kasualidadez Euskaraldian zehau tokatu zen eta pixkat horrekin lotu nahi izan dut, igual sorte txarra emateu diguzun Euskaraldia, gure burua egin beharko nioekena, behai ezartzi dati, baina kantatu gaur. Euskaraldiak gugana datorren ez ospera, zein da hizkuntzaren egun bat eta zein da bestera, behin eta berriz aipatzen baikabiltza euskera. Hizkuntza bat galtzorian, hizkuntza bat askera, hizkuntza bat ez da galtzen eta berriz astera. Ja nahikoa galdu dugu goazen irabaztera. Ja nahikoa galdu dugu goazen irabaztera. Azaroak 22 abenduak 4, egunak ezote dira malkartxuetan 4, asera amaieratik
joan dadin konprenitzen, baina denak zergatik ez ditugu barne biltzen. Hasi belarri prestatzen edo hau bizitzen, Euskaldun non arazoaz hortxe ohatu nintzen. Hitz egiten ari denak ez duela aditzen. Hitz egiten ari denak ez duela aditzen. Ta entzun ezin duena doa euskaltegira, zertarako joan baina zergatik ikasi ba, ematen ez badiogu funtzioari dira. Batek ikasi durekin eringo dugu biba, ez dakit ez algabiltzan ta galdera hori da. Oinarri finkorik gabe teilatura begira. Oinarri finkorik gabe teilatura begira. Erdaraldia presente baitaukagu denean, gaztelera jauzika eta euskara errenean. Une oro baiezkotan ta itxaropenean, baina pena iristen da itxaroten denean. Naiz ondo jardun 11 egunen barrenean, ea zer egiten dugun 12. Ea zer egiten dugun 12. Hizkuntzak ideen batez izan nahi bada lagun, dudak ta beldurrak endu ditugula demagun. Euskaldun baino lehen izan gaitezen euskaradun. Zergatik ez adoretu, zergatik esan jardun, ikusi dugunez gero zenbatea dauzkagun. Gero kexatuko gara horrein proba dezagun. Gero kexatuko gara horrein proba dezagun. Bueno, eta gazteen mailan lehenengo saria Julene Urbelentzat, desorekan lanagatik, txalo bero bat. Teknika, zorroztasuna eta gaiari heltzeko modu sakona azpimarratu nahi izan dira, eta 250 euroko saria emango dio Josi Inaztue Errandoren elkarteko kideak. Berez izarkin presente badauna, baina haitz ez dana. Eta zoritxarrez, gaur egun izarkin estereotipo batzutan sartzeztan jendie, burunda bere baitan nahiko porroko egitzen du. Eta gero, osek asko matxetu anorexia, bulimia eta olako gasotasun. Eta nahizta askotan ez du nahitzen ikusi bai benezean atrabeitzen galdetzen, pertsona osek benetako mine zuzurtzea, eta ez da itzelen horretik. Orduan, hemen, anorexiak batzi banekoen berdin, baina bulimia buruz bertso bat dira. Zilborra esteak zilbor, oskolak digun azalak gogor, naiz eta nahi ez izada oro, beti egia oidu zor, beti egia oidu zor. Ispilua ez beste guztia, ispilu bat bezain ausko, baina egia ote hor,
Zalantzan igan errotua da, pipi bilakatzeraino, pairen txian gaukaino, azalazpian jada ez baita, gelditzen zuloa baino, gelditzen zuloa baino. Hori da gerri buelta mardula, onbear ez da, hau ez da burla, zuk ez alduzu ikusten ala, horraz bat dirudizula, horraz bat dirudizula. Besteren gidoiz zain da egiten, norbere den pelikula, ta pentsatu dut sekula, itzon pixuak desorekatzen duela nire baskula, duela nire baskula. Egonezinak antxiak jota, tripazorriak horate joka, dieta biharko utzi beharko, gaur beharrean nagota, gaur beharrean nagota. Behin egindako hori ezin da, ordea atzera bota, ta hortxe nire porrota, galdu ondoren egiten baitut, irabazteko borroka, irabazteko borroka. Azen presio damuta presa, ez darien gora janak sorpresa, kontzientziak gaurkoagatik, bada ontzat eman beza, bada ontzat eman beza. Nahi salbu espen bihurtzen ari, den salbu espenik eza, bihar bai nire promesa, itxaropenak promes faltsutan, aurkitu nahi du babesa, aurkitu nahi du babesa. Eta beste behin ezin aseta, berriz goxean, berriz beteta, promesak utzita damurtuta, berriz komunera buelta, berriz komunera buelta. Kaloriatan baino kilotan, neurtzen da nire dietan, ezinezko zait orekan, azukrez usten naizen einean, lotxaz betetzen naizeta, lotxaz betetzen naizeta. Jardunak jardun, kafamak fama, segurtasuna urak darama, isutsu egin gerta daiteke, azalta ez zurren zama, azalta ez zurren zama. Ispiluari begira loxa, iguina da daridana, hortan laburtzen da dana, nola maiteko dute besteek, nik neu maite ez dudana, nik neu maite ez dudana. Eta helduen mailan, bigarren saria, misio gogor baten izeneko lanak jaso du, egilea Jon Gurrutxaga. Bertsoen dotorezia, egokitasuna, sorta osoko koherentzia eta gaia aukeratzean izandako ausardia
azpimarratu nahi izan ditu epaimaikoak, eta Maite Amenabarrek Zizurkilgo udaleko zinegotziak emango dio 250 euroko dirusaria. Aste orain eskerra eman arituzi, lan hotan segitzen blako eta batez bertso paperak moldi usteko aldegin garrantzitsu izatelako. Tapatien zentrauta gozean, bere printzipio betetzen egizat bertsolaritzan bertso paperak eta eskertzeko da. Eta, gazte mailan tokakitenan lehenengo dizin uste dona etortzia, Jose Agirre hilberrizala, eta gaur bueltatzea zerra da. Sorti dago kilonez, aspalditik buruen nebiltin gai batzan, gerra zikinena, galen inguruen zehuzte egitea, eta baita politikoki zuzena, etzan papel bat horratzeko idei idez. Argite guztartzi erabaki nun, sorta honetan. Argi gerau da, jelan ikusten argi gerau doala, beste baten azaletik eta beste baten pentsamendutik jarritako sorta ediela, bertzu ediela. Eta, bi estaduk atxilotu, torturatu eta erailago dana gaztu dabe, bereziki sortau eskein nahi joet, laro talauen pasaiko sarraskilen erailek izentzien nahi, bi herrikideek ditutelako, mitulako, zango dugu, Kurro eta Peritxo, eta haien zenidei aitortza bezala edo bertzozko ukenduak izen da dela. Aitortzaik eta erreparazituik ez debelako jaso hainbeste hitzeitean garai hauetan eta behaiei berezi dizut. Misio gogor baten alik zerbitzalen, Espainia maitea fanatikoa lehen. Terrorista prestatu banda kriminalen, hilketen baiketen bomben eta balen, artetik libratzeko sartu nintzen galen. Aizkora hartu eta mugaz bestaldera, zugeen eiztariak bihurtze aldera. Beldurrez joan arren maizenik lanera, arrotasuna heltzen zen lepazainera, eta ondo ordaintzen ziguten gainera. Bazterraietan hautsi genituen markak, loirizak onenean murgildurik hankak. Ordea tentuz gorde behar zalapartak, inork ezina ditu Frantziako kantak, odolak zipristindu ez zitzan korbatak. Puzten gintuen fede erabatekoak, baina lanaiek beti esker txarrekoak. Gu soldadu leialak, gu esanekoak, eroiak ginen baina estoldapekoak, paparrean dominik jantzi gabekoak. Mugimendu bat ziren fronte askorekin, nunbait demokraziak menperatu ezin, ta argatik agindu oizigutenekin, legez kanpo genbiltzan pistola batekin, baina legegileen lizentziarekin. Tabernotatik ez aizutik aterako, uztagun errukia beste baterako. Gaztelerden askoak pronto gerrarako, bizitza emateko herriarentzako, handenok ari ginen geurearentzako. Piztu zen nahiko zuta kuriositate, galderak maiz pausatu izan dizkidate. Zeintzen zuen nagusi, zeintzen komandante, zein gizonek agintzen zuen xakemate, ekuazioa itxak askatu dezake.
denbora pasarren nabari daitzala, badakit humanistak tinko babiltzala. Predikatuz legea, etika morala, gerra zikina omentzen gure eginela, inon gerra garbirik balego bezala. Belaunik atzerik ez bezate espero, narrazio osoaren esperantzan edo. Deinazatela txakur nazkante borrero, enaiz da murteak pasa eta gero, berriz egingo nuke eskatu ezkero. Eta azkenik, helduen mailako lehenengo saria, Aritz Mujikarentzat, Sex Usailuak lanagatik. Txalo bero bat behantzako. Gaiaren originaltasuna, humorea, esamoldeen egokitasuna eta dotorezia azpimarratu nahi izan ditu epaimahaiak, eta baita, bertsoak puntuz puntu osatzeko erabili duen naturaltasuna ere. Julian Arrastoak emango dio 500 euroko ilusaria Fernando Rena Kultura Elkarteko kidea. Bueno, gabon da eskerrik asko denoi, etortzeatik eta harrera bero egiteatik. Esan behar denik gaia burun ez nebiltila aspalditik, eta ez komenileko bat. Eta bertsoa jarri ditut, emakume alardun baten sexu esperientziai behira. Izanen, askotan pentsatzen nuen garaibateko gizon baserritar zurrun lehorroiek espatxeko esatuko ziala, noskiz, gero 5-6 seme-alaba edatzen ditu. Eta baita ere behin, hala kontatzen dute hori, Mikael Alizegirire galdetu omen ziren 80 urtetik gora inda zeola. Ea noiz pasatzen zan, sexuako grina edo, apeak esaten honetzun behi ez galdetzeko, behi behinik anetzitze gola pasata zarra galdetzeko. Piskat, hortik tiaka, sorta hau, bestatik. Kaixo senar maitia, aurren aurrenian, naiz lehen herritan hasten, nintzan gehienian. Faltan botatzen zaitut, faltan zautenian, ta preokupazioa bat barrenian. Zer moduz bizi da bat, irondorenian. Baietzeun urte bizi, zure apustua, ondo diferentia, izan zan justua. Gorputza gelditu zan, anima sustuan soilik etzan geratu sustua. Nahi ordurako etzait pasa disgustua. Ta behin pasa ostian, tristurak ta minak, berriz ere hartu nau bizitzeko grinak. Naiz ta orain kontuak ez diran berdinak, berpizten naute lehengo une atseginak. Mantapian gordeta zurekin eginak. Estreñekoz jartzian, alkarri begira, sobran gendun asmua, nahiata desira. Laztan batek bestia
Emanaz segira, izugarria izan baina tira. Gero erraguak ere izan dira. Gela xar bat paretan, gurutz eta guzi, lehenbiziko aldiak iraun zuen gutxi. Gero isiltasuna izan zan nagusi, anaiz bilok begira geratu Jesusi. Gaizki sentiarazten ez genion utzi. Izan eferia zan gauza serilua, jauna ganean dago komentarioa. Gure egin genuen Jesusarilua, zure bihatzartian nere jarilua. Da nereen artian errosarilua. Ikusi bagindu gure ama difuntak, igurtzitzen alkarren gorpuzaren juntak. Oiganeko lanparak nolako kulunkak, arnasotxak bihurtu artian zurrunkak. Oroitzian gogortzen zaizkit ikuntak. Zenbat bero aldita, zenbat kalentura, ura dena burua nola azendu ba. Naiz bizitza hurbiltzen ari abentura, gorputza iristen zen irakin puntura. Nola nahikua ez da izan abentura. Ta eguna moztian, ze gau opaluak, bizipoza ematen zidan azaruak. Ta naiz pasa urtiak, urtaruak, beti hobiak zidan zetozen aruak. Sexublinik ez zigun kendu zartzaruak. Naiz sasoia dan beruntz, doan urlasterra, zartzian hartu dugu sorpresa ederra. Sexua gaztea da esaldi okerra, guriak eman zigun gatza eta piperra. Lazerrak dardarak lazerra. Bihatzez behin egitia, bazuen grazia, hori zen mantentzeko gure gimnasia. Behin hasita gerore doai eskasila, hau izaten zan beti gure fantasia. Batera bukatzia, batera hasia. Kuarto barruan egin, genuen gau pasi. Ez dago etzan ura, bezelako klasik. Ganako guan ditut, jainkuari grazik, naiz bi urte badiran, joan zinalak hasik. Geroztik ez zaitola, mudatua
berriak, etzen idan betiko, kendu askuria. Beraz nola asektu, horren egarria, gorputza banun gerra, eskian jarria. Zera zerekin ote ordezkagarria, espazan ez zure zain erakargarria. Bihar nuen zerbait konsolagarria. Eta bat bisitatu nuen alajaina, ta aukera zeuden mila, forma eta tamaina. Rosa bat hartu nuen luzera zertaina, beraz iguala ez da antza badu baina. Baliodik gorputza alaitzeko baina. Erosi nuanetik gainean zezama, aitortuta zepake sentitzen derana. Ta behin repasatuta bion iragana, lasai utziko zaitut berriro laztana. Espero deseo zer mugitu izana. Espero deseo zer mugitu izana. Eta hauxe izan daba errapatuta geneuken guztie, lehenengo zatie. Hoxe, eskerrak eman, bertak gertuatu zaten guztiri, bai arituz Tolosaleko bertsoza elkartekunen izenen, eta baita Hernandorena kultur elkarten izenen ere. Eta hoxe, mendiken ordu bete pasatxoa, bertsoa pari izango da hemen azpin. Eta bakizue, urrengo urten berriz ere espero deigun, 6. bertsopaper lehiaketa prestatzea, antolatzea, eta horretxa hasi idazte gaini buruz idatzi zenezkete pentsatzen, eta jau oporretzen aztezaizuen bezalaxe idazten ere. Guain segidan, boixe, argazki bat teatzeko eskatzen guen, eta eskerrik asko eta ondo segi.